Atzalde ondanoi eta eskerrik asko etortzeagatik. Ni eta nitarrak antzezlanaren aurkezpen prentsaurrekora. Eskerrik asko komunikabidei hemen izateagatik eta eskertza bereziak Maria Osez eta Iodi Beriztaini, antzezlan honen sortzaileei, gaurko honetan ere gure artean izateagatik. Badakizuen bezala, aurtengo honetan AED Euskal Elkartearen 40. urte horrena ari gara ospatzen, eta ospakizun hauen bueltan, hainbat izan ziren elkartean elkarbanatu dugun ideiak eta proposamenak, ez? Eta horien artean, pisu berezi hartu zauen, AEDek antzezlan berri bat ekoiztearen aukerarena. Zentzu batean badaukagu horretan esperientzia positiboa eta arrakastatxua izan dena, erdaldun berrien kluba eta txabale bakarrizketak izan ditugu azken urtietan presente eta oso erantzun ona jaso daue, eta nahi gendun bide horretan bide horri jarraipena emutia. Helburua betikoa da, Euskal Herriko aretuak, oholtzak, euskaraz betetzia eta euskara kulturaren sustapenean aurrera jarraitzia. Eta horretarako hemen ditugu bi protagonistak, hasiera baten AEDek Maria Osezi inotzen antzezlanako testua idaztearen enkargua. Maria idazle arrasatearra, da hemen herrixan aski ezaguna daukagu, eta begi honez ikusi zauen berak enkargua, eta hainbat hilabetetan egon da jotak lanien.